Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo ikusentzule eta ongi etorri artearen ibilbidera. Gaur kontan Jose Mari Apezetxea lehengo urtean joan zen haren erakusketa ikustera etorri gara. Oraindik ere bere margoetan bere presentzia ikusi daiteke eta bere lanetan urte luzeetako lanetan murgiltzeko aukera izango dugu gaur kontan. Horretarako bere familiak bere margolani gustokoenak aukeratu ditu eta hementxe erratzun bere xokoan jarri ditu. Beraz, bere oroitzapenetan eta bere margoetan bidaia politu bat egin nahi baduzue, zatozte gurekin. Jose Mari Apezetxearen erakusketan, bere bizitzan zehar egindako hainbat lan daude erakusgai. Haien artean, ezagunak diren paisaiak daude, baztango hainbat xoko irudikatzen dituztenak. Hauek, oleoan eta teknika ezberdinetan errepresentatuak daude. Horrez gain, besteak beste, haren gaztetako erretratua ikusi dezakegu erakusketan zehar. Eta tamaina eta garai ezberdinetako lanak ere badaude. Kolore indartsuak eta baztaneen
ispilu diren koloreak ikusgai dira erratzuko erakusketan. Haien artean, espresio ezberdinak daude. Izan ere artistaren fazeta ezberdinak erakusten ditu erakusketa honek. Nabarmena da, hainbeste maite zuen Cezanen eragina, eta hainbat kuadrotan bere estiloa islatzen da. Zartzen eta zartzen, lekurik ezak nunbait esnatu ninduen, segituan jautsi nintzen nunengoen, leioa ireki nuen eta emeki baztango lurrean, baztan baitan, baztan izan nintzen, baztango lurrean, baztan baitan, baztan izan nintzen, baztango lurrean, baztan baitan, baztan izan nintzen, baztango lurrean, baztango lurrean, baztan baitan, baztan izan nintzen. Pasaiako herritik dator notizia, zezen bat izan dala genioz bizia, kontatutzera nua bistan ikusia, alegratzeko triste dagoen guzia. Santiago eguna pasaian zinale, ailegatu ez danak egin bezagalde, hasieran jendia zezenaren alde, azkenian ez zidan arrimatu zale. Gure pasaia beti sonatua dago, errapin gabe ez da urte bat igaro, urrenguan jarriko dituztelan nago, barrera estuago edo zezen handiago. Nye, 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 nye. Torillotik atera zuten lenda bizi, beizar bat gidaria, bandera eta guzi, harrapatzen zuena, purrukatzen hasi, azkenian kanpora, plazatik igezi. Hiru komertziante plazatik kanpoan, pospolota barkilo labana tratuan, pareta egon arren 10 oin altuan,
Pamparroi pasatu zan putzura saltuan. Ziraldoka egin zuten lasai, ezkonberriak eta zenbait amagalai, zezenaren mendian ez zuten jarri nahi.